Arratsaldeon, gure lehenengo elkarrizketan Arrazali eta Maider etorri dira, Estila sindikatutik datoz eta gai bat salatzera etorri dira. Arratsaldeon, bikote? Arratsaldeon. Zer moduz? Oso. Igual pixkatu urduri lehenaldia izateagatik. Bai, hori bai. Bai. Bueno, lasai zen azkenean egon garitza egiten zuek dakizuten gai bati buruz eta gainera zuek etorri zarete ona hitz egitera. Pixkate hasiera emateagatik elkarrizketari, zer moduz hasi da kurtsoa? Ja pixkat ere tranquilo eramaten edo ja udan ere egon zarete lanean? Udan ikuste oso lanpetuak ibili garela, batez ere, kontu batekin, udaren ordainketarekin. Nafarroako gobernuak ez du uda ordaindu hainbat irakasle askori eta orduan horrek lana ekartzen du eta baita ere irakasle askorekin egoteko beharra oso kezkaturik daudelako. Eta gai hau salatzera etorri zarete izan ere, gutxi gora bera, zenbat irakasleri afektatzen die egoera honek? Gutxienez badaude eta bada ere Nafarroako gobernuak ematen duen zenbaki bat, 800 baino gehiago. Kontua da gero ere badaudela beste hainbeste, Nafarroako gobernuak igual aintzat hartzen ez dituena, baina izan daiteke gero ere 1000 inguru. 1000 edo 1200 ingurura ailegatu daitezke afektatuak. Eta zer motatako irakasleak dira? Finkoak, ez finkoak, publiko edo pribatutakoak? Kasu hauetan hitz egiten duguna da Nafarroako sare publikoan diharduten irakasleen inguru, haur hezkuntzatik, batxiller, lehen hezkuntza eta lanbide heziketara, maila guztietan dihardutenak eta batez ere, ez dira funtzionarioak, dira kontratatuak, eta dira bakantea urte oso baterako kontratua lortzen ez duten hauek, hau da, ordezkapenetan ibiltzen direnak, hori da. Eta, barkatu, seri. Ez, eta kasu askotan ez dugula pentsatu behar lan egin dituztela 6 hilabete, kasu gehienetan lan egin dituzte 10 hilabete eta ekainaren 30 arte egon dira eskoletan. Eta zer dela eta ez zaie udako soldata ordaindu irakasle hauei? Hori da gure galdera, hain zuzen ere. 2018ko abuztuaren bukaeran sinatu zen Nafarroako irakaskuntza publikorako kalitatea hobetzeko ituna, 4 urteko iraupena izango zuena, eta han neurri askoren artean aipatu zen hau. Irakasle kontratatuak 5 hilabete eta erdi gutxienez lan egin ezkero ikasturtean zehar, udako hilabetetara luzatuko zitzaiela kontratua. Honek suposatzen duen guztiarekin, hau da, ez bakarrik soldata jasotzea, baita ere kotizatuko zaie 2 hilabete horietan eta noski aitortza izango du haien lanetan jarraitzeko puntuazioen aldetik edozein prozeduratan. Dela zerrenden irekiera, dela lekualdatze lehiaketan edozein prozeduratan. Hala bilduta dago itunean, Nafarroako gobernuak sindikatuaren 80%koarekin sinatu zuena momentu hartan, eta guk ez dakigu zergatik, baina kontua da hau ez dela bete. Eta beti egon gara, honetaz galdetzen, beti esan zaigu baietz, bai ahoz, bai udan agertu zen departamenduaren komunikatu batean, orain ere harritzen gaituena zintzilik ez dagoen komunikatu hontan, non azaltzen den zeintzuk dauden egoera honen babesean, eta errealitateak jarraitzen du bertan, gure lankide hauek kontratatuak jaso gabe ez dirua ez inongo aitortza.
Hau, iaztik ona ematen ari den egoera da, edo horrek urteetan ere jarrikortasun izan duen egoera da? Bueno, egia esan egoera hau ez da berria. Berria da ituna eta itunean jasotzen da, eta argi eta garbi esaten du itunak gainera, neurri guzti horiek, bertan jasotzen diren neurri guzti horiek, Nafarroako eta estatuko legearekin bat datozela eta ez dagoelako inolako egoera kontrajarririk. Entzun izan dugulako baita ere azkeneko hilabete hauetan, egoera berri hau legediarekin batu egin behar zela. Hori izan daiteke, aitzakietako bat, baina kontua da, horrela jasotzen dela. Eta gero, esan beharra dago, 2007 urtetik aurretko itunean baita ere neurri hau jasotzen zela, juridikoki ez zuen maila berdina eta egia esan ez zuten inoiz aplikatu sistematikoki langileen eskubide hau, eta behintzat 2007 urtetik egon dira milaka eta milaka kasu, Nafarroako gobernuak galdu egin dituenak epaitegietan, uda ez ordaintzeagatik. Azkenik, zer gertatzen da? 2 edo 3 urte pasata, azkenean jendeak kobratzen duela, bukatzen duela kobratzen, baina egoera oso berezi batean, horde bueltatu behar dute langabezi lansaria, errenta aitorpenean egoten dira hainbat gora bera, eta orduan kebranta handiarekin, baina azkenean jendeak kobratu izan du. Kontua da ere, horrek dakarren Nafarroako eta Nafar guztien baliabideen xahutzea abokatuetan eta Nafarroako gobernuko abokatuak horretan ibili behar izatea. Guk defendatzen duguna da, neurri horiek behingoz sistematikoki aplikatzea eta jazta, inoiz ez da gure nahia izan, harreman hau judizializatzea, baina gaur egun arte ez dugu beste biderik aurkitu eskubide hau bermatzeko. Eta, orduan hori, egoera ez ordaintzearena ez da berria da, nitun horrekin bermatutzat egon beharko zela. Bai, eta berriak dira baita ere baldintzak itunak jasotzen zuelako 5 hilabete eta erdiko kontratua izan ezkero. Hori zen kriston aurrerapena aurreko egoeratik. Baina zoritxarrez ohituta dago irakasle kontratatuak bide juridikotik sartzen haien oporrak kobratu ahal izateko, zoritxarrez. Eta horrekin bukatu nahi dugu. Ituna sinatu ondoren egon zarete hizketan ez dakite hezkuntza kontseilariarekin edo Nafarroako gobernuarekin egora horrela jarritzen duela salatzeko edo ez duzute elkarrizketarik izan? Izan genuen irailaren hasieran mahai sektorial bat eta han agertu zen gai hau oso garrantzizkoa iruditzen zaigulako eta han azaldu zitzaigunez ituna esaten duena martxan jartzeko Nafarroako agindu foral bat aldatu behar da. Guk ez genekien hau, hori ez da gure jakin beharra, itun hau negoziatu den denbora osoan, iaia 2 ikasturtez egon zela negoziaketetan, egon zen ez bakarrik Nafarroako gobernuko hezkuntza departamenduarekin, baizik eta funtzio publikoko ordezkariekin ere, bermatzeko hori berme juridiko guztiak zituela eta eskatzen zena bete ahal zela, ez zela ilegala. Berme guztiak izan da, iraila hontan enteratu gara falta dela dekretu horren aldaketa txiki bat
bale, sinesten dugu egingo dutela, beti sinestu dugu esaten digutena, errealitatea kontra egiten duen arte. Baina naiz eta aldaketa hori etorri ahalik eta azkarren esan zitzaigun bezala, ikusten dugu 2019ko udari ez legokiokela aldaketa hori. Eta orduan, 2019ko urtea ezin dugu hutsean utzi. Eta jende kaltetuari kasurik egin gabe utzi. Horregatik, hasi gara gure proposamenak esaten, jendearen ekarpenak jasotzen, ikusten dugulako mobilizazioak beharrezkoak direla huts juridiko hori betetzeko. Baldin badago eta egia dela pentsatuta. Bai, eta pentsatuta ere, gauza bat salatzeko dagoela eta izan dela, eta hori da izan dutela urte oso bat neurri hori implantatzeko eta ez dutela egin. Hortaz. Hutsune juridikoa egon edo ez egon, baina ez dute egin beharrekoa egin, hori da ondorioa, eta ondorioa ere da, jendeak jarraitzen duela, uda kobratu gabe, eta klaro, guk sinatu genuen ituna eta horregatik pentsatzen dugu erantzunkizuna daukagula zentzu horretan ere, bermatu behar dugu. Uste duzu hezkuntzako arloa izan dela azken urteotan egon den akatse nabarmenena legealdi hauetan, ez dela hainbeste indartu edo bermatu hezkuntzaren gaia Nafarroako komunitatean? Iritzi pertsonal moduan edo sindikatuak nola ikusten dugu hezkuntzaren arloa azken aldiotan? Hombre, estilasetik beti pentsatzen dugu hezkuntza publikoa ez dela behar bezala tratatzen. Hori beharrezkoa ikusten genuen olako itun bat, irakaskuntza publikoa hobetzeko izenburuan esaten duen bezala, eta modu berean gure aldarrikapen etengabe bat da finantziazio legea eskola publikorako, pribatuak duena eta errespetatzen dena, eta publikoa izan da badago inongo legeri gabe, eta horiek dira guretzat aldarrikapen zutarriak direnak, eta ez dute, guk nahiko genuen erantzunik ez dute. Zeren eta ituna izango zen erantzun positibo bat, eta zoritxarrez itun honen gauza bat baino gehiago, ez bakarrik udarena, beste batzuk ere bete gabe daude, eta inongo azalpenik gabe daude. Bai, batez ere finantziazioarena, ez? Guk beti reklamatzen dugu barne produktu gordinaren 6% destinatu behar dela hezkuntza publikora, eta zoritxarrez Nafarroan oso urrun gaude. Orduan, aldaketak egon behar dira hezkuntzaren alorrean, baina baita ere baliabideen gestio horretan edo pentsamendu horretan. Nahi baldin badugu hezkuntza publikoa izatea gizartean gizartean berdintasunean aurrera joateko moduetako bat dela, ezin dugu utzi albo batera. Ezin dugu utzi gauza subsidiario bezala. Hezkuntzak izan behar du finantzaketa duin bat. Lehen hezkuntzatik unibertsitatera eta lanbide heziketara, baina baita ere, adibidez, 0-3 zikloan. Ikusi dugu nola sindikatuaren eta beste eragileen batzuen errebindikazioa zela, UPN-ren gobernu garaian 0 publiko zikloa publifikatzea eta hezkuntzaren esku uztea,
Esperantza batzuk ireki egin ziren, baina izan da gauzatu ezen prozesu bat. Eta orduan, egon dira hor, bai, hutsune batzuk, egia esan, beti aldaketak hasten direnean oso mantsoak dira, baina eta gu horretaz oso kontziente gara. Baina, bai, egon dira hor gauza batzuk. Eta gero ere, hemendik aurrera pentsatu duguna izan da, berak esan bezala mobilizazioena. Gaur justu bilera bat daukagu beste sindikatuekin, noski hau ez da soilik gure sindikatuaren kontua, sindikatu guztion asuntoa da, baitare, ea lortzen dugun mobilizazio baterantz joatea, harremanetan gaude afektatu askorekin, noski ez guztiekin, eta orduan gure asmoa da kontu hau. Amaitzen ez duen bitartean, edo behintzat jendeari aitortzen ez zaion bitartean, 2019 urteko uda, eta ikusten ez dugun bitartean, 2020 urtetik aurrera, hau, soluzionatzen ez dela, eta gauza sistematikotzat hartzen dela, uda ordaintzea, seguritate sozialaren kotizazioa, eta baitare puntuak edo aitortza. Bai, esperientzia laboralaren aitorpena. Eske, hori, jarraituko dugula kontu hau kalera eramaten edo prentsa aurrekoak egiten edo dena delakoa hori bermatzeko. Eta bitartean, noski, ezin dugu ez da ere jendea erantzun gabe utzi baitare maila judizialean. Oraindik gaur ez dugulako bermerik. Gaur ez dago ordainduko duten bermerik. Orduan urrengo hartuko dituzuten urrengo pautxoak izango dira hau ezagutarazi, prentsa aurrekoak egin eta baitez ere irakasle eta beste sindikatuekin elkartu pixkat ere elkarlanean aritzeko, ezta? Bai, asteazkenean ordu 2 deitu dugu prentsaurreko bat Hezkuntza Departamentuan, hau azalduko dugu, eta beste sindikatu batzuk etorriko direlakoan gaude, baina hori esatea izango dela lehenengo gauza. Eske ezin ditugu horrela utzi, eta ezin dugu onartu ere eskubide hau ez aitortzea, 21. mendean. Hitz egiten ari gara oporretaz, soldataz eta kotizazioetaz. Zera funtzionarioak ez diren irakaslei eta bakanterik lortzen ez dutenei kentzen ari zaie sistematikoki urtero 2 hilabete. Eta hau oso grabea da. Batek pentsa lezakez, administrazioa dela prekarietatearen alderantzizko esparru bat. Kasu batzutan bada, baina beste batzutan ez. Baitare ditugu lankideak oso jardunaldi murriztuekin, eta azkenean baitare prekarietatearen egoera prekarioan dauden irakasleak ere badaude batzutan. Eta karo, guk administrazioari eskatu behar dioguna da ez uztea bere langileak egoera horretan behintzat. Hori da, haien esku dagoen gauza bat. Beste gauza batzuk munduan ez dira egongo haien esku, baina uda ordaintzea adibidez bai. Eta pixkat ere, elkarrizketari amaiera emateagatik, gai honetaz aparte, kurtso honetarako non ikusten duzu egongo direla erronka nagusiak? Bueno, badirudi azken albistei kasu eginez, eskolaek izango duela han lerro bat lantzeko. Segregazioa ere aipatu izan da, eta hortan ere akordio edo ez dakit hiztegi bera erabili beharko dugu denok, administrazioak eta guk, eta, bueno, segurazki 1000 gai gehiago, ez? Hezkuntzak delako oso zabala, eta edozein
ikasturte izan da, edo zein gobernu egonda, beti egoten dira gauza asko eztabaidatzeko eta adosteko. Baina, bueno, dena den, aipatutako azken mahai sektorialean, aipatu nahiko nituzke, Jimeno jaunak esan zituen hitzak gure helburuei buruz, ez? Aipatu zuen bai administrazioak, bai guk sindikatuok helburu bera izan behar dugula. Eta hau da, hezkuntza publikoa hobetzea, ez? Haiek modu teknikoan, eta guk mobilizazioen bidez. Hala izan dadila, eta hori, ona da denok helburu bera izatea. Naiz eta gai askotan eztabaidatu beharko dugu helburu hori gauzatzeko. Bueno, Bikote, plazerit bat izan da zuekin hitz egitea, espero dugu hilabete hauetan, lan handia daukazuten hilabete hauetan lana ez hain gogorra izatea, espero dugu negoziaketak eta hori guztia aurrera egitea, eta beste nomaitetan beste gai baten buruz hitz egitera etorri nahi baduzute, gure atea irekita dagoela. Bai, mila esker. Mila esker, benetan.